Nondik sortu zen apostoaren ideia? Hasi ginen bergetan da, gaztea oindarren zeon, eta lola ekin goten duen, eta nik honi baba pixka ekendu goten nion irintzat, eta oaingo ontan libreatea da. Beha jarriko da bibazte alde. Zer apostatu da zu orduan? Nik altze banun urte guziako behirintzako baba, eta nik irabazte banun behak nahi entrenatzeko tokia jarko zen. Errexei izan alda irabazte? Ez ustoño zailegoa. Berar, zeon zaila zen ebakitzen, baina nahiko ondo gaude oangoz eta hala tokatu. Zer moduz ikusi duzu irabazlea? Oso ondo, ni zartu inaiz eta hoi joarrakoen nik, Nik pixkana lanterio ni utzi marko jot.